Ilea, inspirazio, iturri eta artelan erreminta da gure lehen gonbidatuarentzat. Artista bisual gisa definitzen du bere burua eta Euskal Herrian orrazkerari garrantzi handia ematen diogula dio. Gurekin da Gorka Larkan. Kaixo, Gorka. Arratsaldeon, Gorka. Arratsaldeon. Gorka, diseinu grafikoan hasi zenuen zure ibilbidea eta orain ile estilista zara eta ilearekin artelanak ere sortzen dituzu. Nola egin zenuen jauzi hori? Nik uste dut konfinamendua izan zen momentuan, ja hasi nintzen pizka bat nire burua ikusten beste gauza batean. Eta txikitatik asko gustatu zait, esaten nuen, hilabentzailea izan nahi nintzela, eta orduan esan nuen, momentua da, eta orain da momentua. Eta hilearekin artea egiten hasterako pauso hori nola mantzen nuen? Faltan botatzen nuen arte kutsu hori, ze azkenean nik arte ederren fakultatean ikasi nuen, eta pizka bat gauza hori faltan botatzen nuen. Beka bat lortu zenuen, ezta? Beka bat lortu zenuen, ideia artistiko bat garatu ahal izateko, ze proiektua aurkeztu zenuen? Nire proposamena zen ilea eskultura bezala. Eta ere, Euskal Herrian duen garrantzia. Beraz, ezuk Euskal Herrian duen garrantzia hori agertu nahi zenuen, eta non eskaini zenuen, edo non agertu zenuen, non aurkeztu zenuen hori? Hau zen Bizkaiko Foru Aldundiaren beka proposamena. Esaten duzu Euskal Herrian garrantzi handia duela ileak, ez orain Madrilen bizi zara. Zer esango zenuke Euskal Herrian edo Madrilen? Non gara edo non dira ausartagoak orrazkerarekin? Orrazkerarekin nik uste dut Euskal Herrian. Bai, arroparekin uste dut Madrilen, baina orrazkerarekin nik uste dut Euskal Herrian, bai. Gorka, nik arratsaldeon badaukat ezagun bat, Madrilen bizi dena, berez anjaiotakoatan bizi dena, eta esaten zidan ona bisita etortzen zenean guregana begiak itxita ekarriko balute kotxean, eta noizean behin begiak zabalduko balitu, segituan jakingo luekela Euskal Herrian noiz sartu zen, bereziki emakumeok ile motza eramaten dugulako. Hori hala da? Bai. Ni Madrilen dagoenean ikusten dut metroan adibidez, eta ikusten dut pertsona bat eta badakit euskalduna dela, bakarrik orrazkerarek. Benetan? Bai. Eta hilaren luzeragatik, askotan. Baita ere, zure estiloa ere super hemengoa da, eta bai. Oso euskalduna zara, Amaia. Ez dago zalantzarik. Ez dago zalantzarik. Ikusiko ditugu zure lan batzuk, argazkietan ikusiko ditugu, eta lehenbizikoak ikurriña kontzeptuala du izena, hori da kontzeptua. Azalduko diguzu, esplikatuko diguzu zer esan nahi duzun horrekin? Bale, ilearekin bi ikurrin hauek egin nituen, eta trentzekin egin nituen, eta pizkat dira, como siamesas. Bai. Eta orduan da pizka bat euskal kulturarekin bat egitearen hori. Ideia hori ez da? Hori da. Wow. Beraz, azken finean, esango dugu biak lotuta daudela, trentzak. Hori da, bai. Amaitezinak. Amaitezina dira. Bai. Haze lana, ez da? Pentsatze dugu hori egiteak bere lana izango. Bai, ordu asko dira egiten. Bai, uzut, 4 metroko edo 4 metroko trentzak direla, bai. Baina ile naturala da? Hauek ez. Nahiago dut ile naturalarekin lan egitea, baina hain luze den pieza bat ezin da ile naturalarekin egin. Oso ongi. Bueno, beste bat ikusiko dugu, kasu honetan hementxe dago, ezta? Gure platoan ere ikusi dugu, Basa Jaunen kaskoa deitu diozuna, kasko bat ilearekin. Hori da. Pizka bat erreferentzia egiten du, hori mozorro edo horrelako gauza iledun mozorro bat, eta azkenan erabaki nuen soilik kaskoa izatea, eta ere nire imaginario bizualan daude motor eta tuning eta horrelako gauzak azkenean nire anaiak horrelako gauzak egiten dituelako. Eta gero irakurri dugu, nolabait ere generoarekin jolastu nahi izan zenuela kasu hortan. Bai, nik uste dut nire lanan asko ikusten da gauza horik, nik uste dut nire lana oso androginoa dela, eta gustatzen zait
hori, generoaren eta ere sexualitatearekin asko lan egiten. Eta hirugarrena erakutsiko dugu mulet orrazkera duten ileordeak dira Bai. kasu honetan, ezta? Hori da. Zer guzu, zer da mulet orrazkera? Ba, mulet da, nik uste dut hasiera batean izan zen Texas eta horrelako orrazkerak eramaten zutenak, baina Euskal Herrian oso tipikoa da, pizkat, bueno, zuk, zara el ejemplo perfecto. Bai, hori da mulet bat. Hau oso motza, patillak, flikilloa, eta hemendik oso luzea. Eta horrekin lortzen da pizkat modelo batean jartzea eta orrazkera hori lortu. Edo zein modeloan. Bai, haze moderna, Bai. Nahi gabe, Nahi gabe. Haze modeloak harri dugun gaur gugona. Argi dago hilarekin konexio berezi bat duzula. Zergatik erakartzen zaitu hainbeste, Ba, nik ez dut gehien bat gustatzen zaidana da pizkat hilea gorputzetetik hartzen baduzu beste sentido bat hartzen duela. Bai, azkenean ere niri asko gustatzen zait lan egitea itxuzi diren gauzekin edo ere nazka ematen duten gauzak eta uste dut hilea gorputzetik hartzen duela signifikado hori. Esan daiteke Gorka zure artearen eta hilearen bidez provokatzea gustatzen zaizula? Bai, asko gustatzen zait provokatzea. Bai, eta hori. Egia da ez da, gure buruan edo hilea zaintzea gustatzen zaigu, baina kanpoan ikusten dugunean dutxan esate baterako, edo sopa platerka bat batean, nazka ematen digu. Ze gauza bitxia. Bai, hain gurea den gauza bat, eta gero, bai, non dagoenen norena den, hor gauza asko sartzen dira. Apaingarriak ere egiten dituzu hilearekin, Gorka? Apaingarri? Bai, egin ditut belarritako batzuk eta ere zapatak momentuz, banago beste proiektu berrirekin, baina, bueno, momentuz hauzek daude eginak. Hortxeta ikusten ditu, belarritakoak eta zapatak. Gorka, olako gauzak egiten duzunean, izan kasko hori, izan oinetakoak edo belarritakoak, horiek ze funtzio dute? Gozamenetik bakarrik egiten duzu, gero erabileraren bat ematen diozu? Ba, bereziki arte funtzioa, ez zait gustatzen hori bilatzea funtzionalitate bat. Baina, osea, bueno, belarritakoak eta zapatak badukate hori funtzionalitate hori, baina nik uste dut gehien bat kontzeptua dela. Adibidez, belarritakoak dira, bueno, eguzkilore baten moduko forma hartzen dutela lurrean jartzen badituzu. Eta pizkat amuleto edo euskal mitologian ere oso presente egon diren gauzak direlako. Bai, zeren belarritakoak, zapatak eta horiek ez dira saltzeko, ez da? Gero erabili izan dituzu modelo argazki batzuetarako edo horrelako kontuetarako? Osa, zira batean niretzako lan egiten dut, baina, bueno, eskatu dizkidate belarritakoak eta zapatak ere. Bai. Moda editorialekin ere lan egiten duzu, ez da? Bai. Orain argazkiak ari gara ikusten. Bai. Gehien bat moda editorialetan lan egiten dut. Eta hemengo artista batzuekin ere, aritu izan zara lanean, ez da? Hile estilista gisa. Norekin adibidez? Ba, adibidez Izarorekin. Bai. Eta Bulego, Zetak, bai. Zetakena oso markatua da, hile aldaketa horiek? Bai, baina batez ere Izarorekin. Bai. Egia da gainera gaur egun oso ikusgarriak direla, ez da gure artisten lanak, ikusi egiten ditugu euren kantuak eta bideoklipak kasu honetan, ez da? Hor badago lan asko dago hor. Bai. Kaldu naiz pizkat. Lasai. Barkatu. Lasai. Momentu honetan, zer duzu esku artean? Ari zara zerbait desberdina prestatzen? Bai, nago oso pozik nago egiten momentuan kolaborazio asko artista ezberdinekin. Batez ere Madrilean, baina ere eskatu didate hemen Bilbon, eta bai. Oso ondo, berki. Gorka, ze interesgarria. Oso politia ekarri dituzun gauzak.